Betetzea ospatuko dugu. Martina, alaitz. Martina, zenbat urte bete dituzu? Zenbat? A ber, zenbat dira niru, a ber, erakutsi. Bat, bi, eta hiru. Zer oparitu dizute gaur aitatxok eta matxok? Txirula bat! Wow! Txirula bat! Bueno, abestuko diogu gu? Zorion, zuri, zorionak beti, zorionak Martina, zorionak beti. Venga! Martina, Clara, Martina. Venga, Martina. Venga, fuerte. Oso ondo. Ay. Ay, fuerte. Martina, oso ondo. Clara, Libe. Oso ondo! Bueno, orain Martinak ondo eserita dagoenari. Ondo eserita dagoenari. Banatuko die.